Kaixo, bideo honetan sistema muskulu-eskeletikoari buruzko azalpen bat ematea nahiko nizueke. Horretarako aurkezpen hau prestatu dut lehendabizi informazioa biltzeko egin dezuten jarduera sakontzeko asmoz. Orduan, aurkezpen honen bitartez eta bideo honen bidez, sistema muskulu-eskeletikoaren anatomiaren inguruko zenbait ideia azalduko dizkizuet, ondoren artikulazioi buruzkoa eta azkenik muskuluen ingurukoa. Orduan, ikusten dezute, sistema muskulu-eskeletikoa 3 elementuz dagoela osatuta, bai? Alde batetik, sistema oseoa, muskularra eta artikulazioak. Sistema muskulu-eskeletikoaren funtzio garrantzitsuenak 3 dira, bai? Eta oso oinarrizkoak dira. Alde batetik egitura funtzioa daukate, hau da, giza gorputzaren anatomiaren egitura dira, mugimendua ahalbidetzen du, eta bestalde zenbait kolpe erorketen ondoriozko babesa ahalbidetzen du, bai? Bai torasak, garezurrak, organoak babesten dituelako. Ondoren, ikus dezakegu sistema hau osatzen duten zatien artean hezurrak, artikulazioak eta muskuluak ditugu. Hezurrak 4 motatan sailka ditzazkegu, hemen ikusten dugun bezala, luzeak, laburrak, lauak eta irregularrak. Eta ondorengo diapositibetan txertatzen dizkizutet zenbait irudi hezur mota desberdin hauen egiturak ikusteko. Hemen daukagu garezurra, burbuina babesten duela, eta ondoren bizkarrezurra, bertebrez osatuta. Eta ondorengo diapositibetan sistema muskulu-eskeletikoaren zati desberdinak dauzkagu, bai? Torasa eta klabikula eta gorputz enborreko zati hau, eta aldaka ondoren. Iliona, iskiona eta pubisaz osatuta. Azkenik dauzkagu besoak eta behatzak eta hanken egitura. Ondorengo sistema eskeletikoaren zatiei dagokienez artikulazioak dauzkagu. Artikulazioak aurretik azaldutako hezur hauek elkartzen dituzten egiturak dira, eta beraien helburua hezurrak elkarrekin mantentzea da eta bi hezur hauen mugimendua ahalbidetzea. Hemen daukagu belaunaren artikulazioaren irudi bat. Eta sistema eskeletikoaren azkenengo zatiari dagokionez 3 egitura hauetan giharrak ditugu. Eta giharrak gorputzari mugimendua ematea eta kontrolatzea dute helburu, bai? Uzkurketa mugimenduak eginez. Eta giharren funtzioen artean gorputzaren mugimendua ahalbidetzea, beroa sortzea eta jarrera mantentzea ditugu. Horretarako egiten diren mugimenduaren arabera gihar mota desberdinak sailkatu ditzazkegu, bai? Flexoreak, abduktoreak, pronadoreak eta erretoreak. Eta ondorengo diapositiba hauetan, zuek joan zaizketete irudi hauek behatzen muskulu desberdinen izenekin, bai? Buru eta lepoko giharrak, enborreko giharrak, gorputz adarreko giharrak, besoetakoak, eta aurkezpen honetan dauzkagun izen hauek lehenengo informazioa biltzeko irudietan ere txertatu dituzuen arren ondorengo sistema eskeletiko muskularrari dagokion azterketarako ikasi beharko dituzute irudi hauetako izenak.